egoteagatik oso ondo eman naiz nire taldekin eta jende askokin, eta hori asko baloratzen dut, beraz usten dut ondo, orain arte oso ondo. Uste dut geroz eta gehiago hartzen girela, gure artean konplizitatea badela eta badira momentu zailak, hori bakenakian ere etortzean, baina beti hor gira eta beti momentu honak badira, beraz uste dut hori biziki untsa dela eta ni biziki konten niz olako esperientzia baten bizitzea. Ni egia esan da lehenengo egunetan uste nun gogorragoa izango zala. Azkenean 31 egun etxetik kanpo, zure laguna barik taulan. Talde bat egin dugu oso ona, azkar, eta azkenean talde batekin etapak, itxaldiak edo momentuak holan izan aldira azkarragoak eta hobeagoak. Nire euskara, etxen bakarrik hitz egiten duten eta eskolan ez asko hitz egiten, ez zen oso maila altu batena, baina orain eta gero hitz egiten nahola, gero eta batez ere hitz berrik sartzen ari naiz nire bokabulariora, eta gero eta konfiantza gehiago daukat euskaraz hitz egiten eta ni uste dut oso positiboa dela. Egia da, hor Euskal Herri osoko gazteak eta euskaldunak biltzen baikira, behartzen gaitu, behar bada erdarakada gutxiago erabiltzea eta baditugu dinamika desberdinak ere justuke euskara aipatzeko eta txomaiten dut horrek hainitzek hartzen duela eta gure kontzientzia ere aldatzen laguntzen alduela eta uste dut motibatzen gaituela gero euskara zaritzeko eta bizitzeko gehiago. Azkenean ni etortzen naiz Aiar aldetik, aurkitu aldituzu harreman euskaldunak euskaraz hitz egiteko pertsonak eta holan, baina azkenean bizitza ez da euskaraz eta nire ustez euskara entura da oportunitate bat oso ona izateko harremanak egiteko bizitza euskaraz eta holan. Ez litzateke berdina, zu gabe gure abentura.